Hola zuek, Donostin gare, Oierrekin. Hola. Hemen, zela ez, graba hoia ginen hemen. Bueno, hori, zimaz, azte buru pasa, etorri gala ona más o menos, estirando el txikle goia zela ikustera, eta oso baizatu ezte gurekin. Eta bain deskurri dugu, behitu zein pini duten. Loratxo honek, eta Oierreketara bio ez da argazki bat en plan, famosa. Saiatu. O sea, behitu el nivel de lo pequeña que soy. Oier buruakin, eta nire naizeltzen nire eskuak itxiban, saiatzen ditzen, en fin. Hola zuek, galduta gare Donostitik. Ez dugu topatzen zaran etxia. Eta gare hemen, eskiara batzuk ego ditugu, super randomak, azalko zion. Eta hori. Hogei bat ziren. Hogei ziren, oier askoz gaixo ziren. Jo, igual 60 edo. Bai, zea. Sin más. Ba hori, aberretzen gantzaren etxera, motxilak lagatzeko eta poteatzera juteko. Hola zuek, bueno, heldu gazaren etxera, egon gaur pixkat botata, eta jazta, kalera goiaz. Espana pintauta, txulísima. Hola zuek, ja gare sarreran sartzeko estirando el txiklera, así que, bueno, gero informauko gehiago. Hola zuek. Bueno, estirando el txikletik irtenga eta esan superberandu ja, bueno, superberandu amaitak. Eta ez eman inun afaltzeko lekua ez pintxo batzeko orduen zein dugu, bunkerera jun. Batia kaleko. Kusinera faixa. Hori da. Eta hartu ditugu sandwich batzuk. Zipeketan nik hartu dugu. Chorizo hartu duzu? Mixto especial. Eta hau da, pollo a la mostaza, miel, con queso y pan de tomate. Boa, tío. Eta oierrek hartu da, oier corazón. Berdina. Hau berdina, pan de tomate. Pollo, Eta delicious atún, okerzona da. Bai, euskaraz da, Ez da ikusi, pinta. oiaskoa, mustarda estia, gazta, eta tomatezko ogiarekin. Super importante. Eta gero, puestrerako hartu dugu, hau, dala berrixa. Laka zituen barrita bat, en plan, zera ditzen hau, kinder bueno. Berrixa berak esan. Nik berrixa da. Berrixa da. Ez que, a ver, zuek, osea, kinder buenoa da. Kinder buenoa da. Eta zue jakitzeko nutri-eskorrak ez dago ezetarako balio. Gaur entera honez, Bota. honek, horri pintzen duztan eri A, dala. Baina entera honez gaur ez dago ezetarako balio. Nik zen izten eman, con mi buena fe, gixe zela gaina. Zara beretu, txiki horrek. Nota dare. Zara dago baten makarroi hotzak. Super erreza baltzen dago. Hola zuek, ze moduz. Bueno, nago hemen olako geinekin eta gauzia da, berez, ez nebala bideo hau enbiar. Porque ez neban enbiar ezer interesgarria do eta ez honetan ibili naiz nahiko liauta eta ez dut euki denboria grabatzeko. Bueno, denboria eta gogua, pues ez neukan, baina bueno. Baina, claro, estirando el txikle ikustera gindu jazen eta nire ban hori dokumentau, oza, porque izan zen kristona. Eta orduan esan neban txapatuan, atzaldia esan txaia. Bueno, esan neban, venga, bai, ban grabau ingo eta oiarrek esan zoztan, bai, venga. ¿Qué más da? Eta, bueno, nire azte burua esan hasi hor, evidentemente, ostiralean hasi izan. Jo nintzela arzatera orkestera katarsi feministan ekitaldixa, izan zala la leche, oza, inoiz, benetan, zeuzea orkesteko edo, ez nahiz egon bizitzan hain urduri. Oza, benetan dinotzuet, izan zala increíble, zelako urduritasuna neukan. Baina, bueno, hasieran, hori urduri neuan, baina gero ja pixkanaka soltatzen jo nintzen, eta asko sobeto jun zan. Super...
super arronago proiektu hontaz, eta eskerrik asko nirekin kontatziarren, porque izan zen kriston esperientzia ona. Eta gero, etorri nintzen Bergarara, eta jo nintzen gaztetxera Xabizekin kontzertu bat ikustera, kriston jorgoia, oza, super ondo. Eta, bueno, gero atzoko gure badakizue, estirando el txikle eta tal, eta super ondo bai. Eta gausia hori da, ez dutelain beste ez errazte buruan. Joder, zeberua. Kersto notzitzen dugu. Kalien egon ga, eta goztu inga, zemaz, kanpuan genden. Eta hori, oin Euskal Tegeko lanakin bihot bihar klase aukatelako. Eta sorpresa, ez dute zerrin. Así que, bueno, eskerrik asko ikustiarren. Arpidetu, komenta, olek eman eta holan. Eta horrengo bidixo baten ikusten ga.